Geroa bai Nafarroko Parlamentu berriaren buru izatea adostu dute. Nafarroa jaia da erasotzaileak stop Nafarroko Berdintasun Institutuaren lema berdintasunean oinarritutako eta eraso sexistari gabeko jaietarako. Nafarroko lehendakariak Korellako Naturjal edari vegetal jasangarriak ekoizten dituen enpresaren ontziratze lerro berria ezagutu du. Igeri egiten ari zela desagertutako gazte baten bila hasi dira berriro Alloz urtegian. Zereal soroetan mirotz urdina eta xuriaren kabiak babesteko kanpaina hasi da. Iruñeko 4 ikastetxek parte hartzen dute udalak sustatutako eskola ibilbide osasungarri eta seguruak bultzatzeko programan. Asteazken ostegun eta ostiraletan 3 eguneko izen ematea 010 telefonoaren bidez eta udalaren webgunearen bidez Sanferminetako entzierroen zozketarako. Zuaiz Gurrutxaga futbolistok monologoa aurkeztuko du igande hontan Arizkunen. Geroa bai Nafarroko Parlamentuko buru izango da datorren legegintzaldian Unai Ugalderekin ziurrenik. Azken 4 urtetan Nafarroko Parlamentuko buru izan baita. PSNek eta Geroa baik asteartean adostu zuten azken alderdi horrek zuzenduko duela Nafarroko bigarren erakundea, pisu politiko txikia duen baina garrantzi instituzionala duen postu bat eta gainera funtsezko izango da eztabaidak antolatzeko bertze inbestidura saioan. Barkos pozik agertu da parlamentuari buruzko akordioarekin eta presarik gabe aurrera egitearen alde agertu da. Datorren legegintzaldian gobernua partekatuko duten 2 alderdien arteko lehen akordio da. Hurbilketa horri balio eman diote Txibitek eta Uxue Barkosek eta gobernua berritzeko bidea erraistu du zurekin eta EH Bilduren abstentziaren eskutik. 2 alderdi hoien botoa funtsezkoa da. Atzo PSNek eta Geroa baik adostutakoa aurrera eramateko. Legebiltzarreko mahaiaren funtzionamendua arautzen duen organoa da eta 5 kidek osatzen dute presidentetza, 2 presidente ordetza eta 2 idazkaritza. Geroa baik lehendakaritza bermatuko du PSNren babesarekin batera zurekin eta EH Bilduren abstentziarekin. Alternatiba UPNek PPren eta Voxen babesarekin aurkeztuko duen hautagaitza izango dela kontuan hartuz gero aurrikus daiteke hori. Lehen presidente ordetza aldiz PSNrentzat izango da eta boto berdinak jasoko ditu eta seguruenik EH Bildurako bigarren idazkaritza, Geroa bairen babesarekin. Nafarroko aniztasuna parlamentuan ordezkatuta egongo dela bermatzen duena. Sozialistek baztertu egin dute alderdi abertzaleari babesa ematea baina baita UPNri ere. Nafarroa jaia da, erasotzaileak stop da Nafarroko gobernuak eraso sexistari gabeko jaiak aldarrikatzeko aurkeztu duen kanpaina. Bertan Aimar Oroz Osasunako jokalaria, Kutxi Romero abeslaria eta Unai Laso pelotaria dira protagonistak. 3 emakumeen eta gizonen arteko errespetuzko eta berdintasunezko jai ereduarekin konprometituta. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko Berdintasun Institutuak oso positibotzat jo dute haien lankidetza. Eba Isturiz, institutuko zuzendari gerenteak adierazituen bezala, beraien parte hartzea kanpainan garrantzi handikoa da. Nafarroko gizartean, kulturan eta kirolean aintzatetxitako personak baitira eta gazte asko jarraitzen eta miresten dituztelako. Beraz, kanpaina honekin duten konpromisoa eredu eta erreferente izango da eta kontzientziak mugitzen lagunduko du. Zuzenean erasotzailei zuzenduriko dei bat da Nafarroa jaia dela, jarrera matxistek lekurik ez dutela eta erasotzaileek ez direla gure bestan sartzen jakinarazteko. Mezu zuzen sendo bat bidali nahi dizuegu argi izan dezazuen Nafarroko gizartek ez duela jarrera eta portaera matxistarik onartzen, ez dagoela haientzalekurik. Azaldu du, Isturiz zuzendari gerenteak ekainaren 6 hontan, Sanferminetako eskalerikan azken mailaren ospakizunarekin batera burutu den kanpainaren aurkezpenean. Bertzalde emakumen herritartasuna alduntze eta partaidetzako zuzendari ordeak bortxaketaren kultura kontzeptua aipatu du, sexu indarkeriaren justifikazio eta normalizazioa azaltzeko. Emakumeek batez ere emakume gazteek parrandan ateratzen direnean jasaten duten sexu indarkeria ez da alkoholaren edo beste droga batzuen konsumaren ondorio, ez eta gaueko giro lotsagabearen edo gizon batzun eromenaren ondorio ere. Sistema patriarkalean gizonak menderatzearen ondorio da.
Nafarroko lehendakariak Korellako Naturhal edari vegetalak egiten dituen enpresaren instalazio bisitatu ditu. Bertan ontziratze lerro berria ezagutu ahal izan du, €1.000.000 inbertsioarekin. Fabrikaren urteko ekoizpenaren hazkunde handiak sortutako beharrei erantzungo die enpresak. Bisita hori enpresa berak gonbidatuta egin da eta aukera eman du jakiteko zein izango den datozen urtetako inbertsio plana. Izan ere, 2019an sortu zenetik erreferente bihurtu da landare edarien ekoizpenean eta gainera presentzia handia du nazioartean. Naturhal Iparlat taldeko kidea da esnekiak eta landare edariak ekoizten eta merkaturatzen espezializatua. Azken horietan Korellako instalazio espezializatzen da eta lehengai ehotzen denetik ontziratzen den arte egiten du lan. Naturhalek beste produktu batzuk ere eskaintzen ditu, hala nola ontzi ur iraunkorra kafe kapsulak edo esne gainaren ordezko landare aukerak. Bere elaborazio guztiak hurbiltasuneko lehengaien fabrikatzen dira ekoizpen prozesu jasangarrietan eta ingurumena errespetatzen dutenen. 2019an sortu zenetik Korellako lantegiak hazkunde handia izan du. 12 pertsonatik 33ra igo baita plantillako pertsona kopurua eta jarduera garrantzitsu egin du kanpoan. Salmenten 40% mugetatik kanpo eta 15 herrialde ezberdinetan. Bilakaera horri esker 2023an bigarren ontziratze lerro horri jarri dute martxan eta ekoizpen ahalmena nabarmen hobetuko da. Larrialdi zerbitzuek Nafarroko suhiltzaileen uretako erreskate taldeak eta foruzaingoak 20 urteko gazte bat aurkitu nahi dute astearte arratsaldetik Allozko urtegian igeri egiten ari zela desagertu ondotik. Desagertu den eremuan Martin Errekatxoa da non urtegiak Ugarreko badiarantz doan mauka bat marrazten duen. Arratsaldean etzen eguraldi txarrik izan eta apenas zebilen aizerik. SOS Nafarroak 112 zenbakira deitu zuten asteartean bortzak inguruan, eta bi gazte uretan sartu zirenu arratsaldez gozatzen ari baiziren urtegiaren inguruko lagun talde batekin. Halere urtegiaren barruan zeudela, bertze persona uretatik atera etzela eta urtegian desagertu zela ohartu ziren lagunak eta berehala eman zioten abisua SOS Nafarroaren aretoari. Uretako erreskate taldeko kidek buiekin mugatu dute gaztea desagertzeko tokia eta lanean ari dira ura aurkitzen. Bart eten dute bilaketa baina asteazkenko lehen orduan ekin diote berriro. Eremu horretako urtegiaren sakonera 15 metro ingurukoa da Ugarkoa badia gertutik ezagutzen duten personen arabera. Gazte horren balizko itotzea baieztatuz gero, azken 15 urtetan Alloz urtegiko uretan hiltzen den 3. biktima izango litzateke. Ingurumeneko zuzendaritza nagusiak abian jarri du zereal soroetan mirotzari jarraipen egiteko eta ura konserbatzeko urteko programa, uzta lanen hasierarekin batera. Gainera nekazariei eskatu die ingurumen zentralari abisatzeko 646-599-4 telefonoaren bidez zereal soroetan mirotz kabia aurkituz gero haren garapena ziurtatzeko. Bai mirotz errautza zirkus pigarbus zein mirotz zurbila zirkus zianeus arriskoan dauden espezia dira. Biak lurrean egiten dute kabia, garagarra eta garia bezalako labore zerealistek batez ere eta labore hoiek parasitatzen dituzten karraskari eta ornogabe handiez elikatzen dira. Horregatik, izturriteak biologikoki kontrolatzeko lan handia egiten dute, txorimalo eta aktibo izatiaz gain. Kabiak lurrean jartzean urteko errunaldiak eta kumeak arriskoan jartzen dira uzta modu mekanizatu biltzearekin batera. Horregatik, nekazarien kolektiboak garrantzi handia du haien konservazioan. Dagoeneko 4 ikastetxe daude Iruñako udalaren eskola ibilbide osasungarri eta segurua bultzatzeko programaren barruan. Honako hauek dira, Amaiur ikastola programaren aintzindaria izan zena Sagrado Corazon ikastetxea, Kole Kaminos proiektuari berriro ekin diona eta Buztintxuri eta Bernard Etxepare ikastetxe publikoak, beren proiektu pilotua hasi berri dutenak. Xedea da ikastetxerako joan etorrietan segurtasun noa hobetzeaz eta mugikortasun jasangarria sustatzeaz gain, ikasleen eta hiriaren osasuna zaintzea. Eskola ibilbide osasungarri eta seguruen sareak baditu jada dagozkion irudia eta seinalaztapena. Mugikortasun zerbitzuak haien proiektu pilotuak maiatzean abiatu dituzten 3 ikastetxetako eta Amaiur ikastolako ibilbideak. Aurreko urtean proiektu pilotua abiatu zenetik finkatuta zeudenak
seinalaztatzen ditu. Seinalaztapen vertikala ere fase pilotuan dago eta beraz, behin-behinean hainbat euskarritan eta lehen hezkuntzako ikaslek irakurtzeko moduko altueran jarri da ibilbidea desberdinetan zehar. Seinale horiek jarraitu beharreko noranzkoak, ibilbideen abiapuntuak eta topaguneak adierazten dituzte eta udalaren webgunera bideratzen duen esteka duen QR bat dute proiektuari buruzko informazioa nahi dutenentzako. Proiektuaren barruan dauden guraso elkarteak eta familiak arduratzen dira haurren laguntza antolatzeaz. Voluntarien taldea WhatsAppeko talde baten bidez antolatzen da eta arau batzuk ezartzen ditu. Arau hoien artean bertzea honako hauek nabarmentzen dira. Aukeratutako egunean taldeari laguntzeko konpromisoa betetzea, puntualtasuna eta aldi baterako baja gertatzen bada aldez aurretik abizatzeko bete beharra. Inplikatutako familien konfiantza eta erantzunkidetasunean oinarritutako proiektua baita. Voluntarioak helduek txaleko islatzaileak daramatzate identifikatzeko. San Ferminetako enzierriloen zozketan izen emateko epea ekainaren 7 asteazkenean hasi eta 9 ostiralean amaituko da. Iruñako udalak 175 pase bikoitz zozketatuko ditu enzierrotxo bakoitzerako. Uztailaren 6tik 13 1000 lauren debaldezko emanaldi egiteko. Interesatuek 010 edo 948 420 telefonoren bidez edo udalaren webgunean eman behar dute izena zozketan parte hartzeko. Nahikoa da nortasun agiri nazionala edo pasaporte izatea. Ez dago adin mugarik eta ez da eskatzen Iruñan erroldatua egotea. Izen emateko izena eta abizenak eman behar dira, bai eta harremanetan jartzeko telefono zenbakia edo helbide elektroniko bat ere. Eskatzaileak SMS bat edo inskripzio kode duen mezu elektroniko bat jasoko du. Persona bakoitzeko inskripzio bakarra onartuko da. Izen emateko epea amaitutakoan, eskaerak berrikusiko dira bikoiztasuna ezabatzeko. Enzierrotxoa gaueko 10 inguruan izaten da. Gasaren eskortak Santo Domingo zezenketara eramateko, goizeko enzierroa korrituko duten zezenak aurreko gauean egiten dira. Korrikalariari gabe isilik eta zezenen trostaren eta joaldunen zintzarrien soinu bakarrekin. Taldeak 2 korten arteko distantzia zeharkatzen du. 440 metro inguru artzainak atzean dituela, bideare jarraitzen diotela ziurtatzeko. Arizkungo herriak eta gaztek antolatuta Zuaiz Gurrutxagaren futbolistok monologoa izanen da ekainaren 11 arratsaldeko 6 herriko estatuan. Sarrerak 7 eurotan eros daitezke egunean bertan edo aintzinetik dola etxean. Ikuskizunaren ondotik pintxok izanen dira Arizkungo eskolako jantokia finantzatzeko. Kirolaren elitearen egotearen presioaz ariko da monologoan. 19 urterekin bere osasun mentala baldintzatu zuen eta azkenean futbola eszenatokian utzi zuen. Lehenik sortu zuen Van Poppel indi taldean gitarrista moduan aritu zen eta ondoren antzerki tailerrekin. Komedian aliatu bat aurkitu zuen eta bere bitartez bakarrizketa txiki hau idatzi du. Bere deabruak ateratzeko terapia personal moduko bat.